disko bat bihurtu den reggae doinu bat izango da. Eta bakoitzak nahi duen hori,
hasi. Baina berdin du hemen, berdin du aldu ala irabazi. Bat batean tan noiz gelditzea, ezin degu errez jakin. Eta bukatu nahi baduzu dei, horrela egin buruarekin. Eta bueno, ba, duxu bat beraiekin egitean, Eta bueno, ba, moldaketak ere, ba bueno, ala moduzkoak dira, saiatzen gara estilo ezberdinak ematen duten bizitza sartzen gure doinuei. Eta hurrengo doinua, ba, Odei eta Odei bezalako eskoletako irakasleak, ba, oso sartuta dute burua txikiei, gure txikiei hori esplikatzen dietelako, ez? Eta venga, ama begiratzatu, ama begiratzatu. Orduan batzuek baia vuelta asko matizkiote doi horri, baina, bueno, guza jartuko gara gure estiloa ea, gian balio garria dekero eskoletan erakusteko eta guztagarri bihurtzeko. Beraz, ba, ma begitatzi. Kui horren ama hemen ez dago begira. Bye.
Oi, etxiko, ne? Tropikala entzun da nahi bapiten zait zerbait, eta Euskal Herrian bide bat egin gar dugu, baino hasi bat gara bestela ez dugu egingo. Eta ba, bueno, Kuban eta ere bertsolariak badirela, ba, bueno, doinu bat entzun nuen, a mi me gusta bailar con Marieta, zaten zuena, eta horren moldaketa bata. Beste saioan estribillo bat egiten dugu, hemen estribillo hori gabe, baino hori, ba, saiakera da, Kubako son bat egitea, bueno, dure gogortasunekin, baino, guazen, pixkana, pixkana, eskatuz.
dago txiki hortatik handira. Doinu hau hango aireekin da, eta katamalok ere dabili zuen, eta bueno, kopletarako doinu bisia da, oso bisia eta oso azkarra. Errepikapena egin behar da gainera, eta askotan hori biltzen gara iristeko. Orduan hemen bai agian irristatuko gara musikarekin gainera jarraitzea aurre ritmoa, baina bueno, ja aurretik barkamenak eskatuta, eta gero nahi baduzu gonbitea errepikapenak gurekin nahi baituzu egin edo buruan kantatu, ikusiko duzu, ba, mingainan entzat ere gimnasia politia dela, ba, urrengoa. Yeah.
bukatu egin beharko genukenik, eta pentsatzen dut bukatu egin beharko genukenik, baina hain gustora nago, terentena ematen di, baina hain gustora nago, terentena ematen di. Dut, hau jartzen dudan aldiro, tarduan ba... Dut, hau jartzen dudan aldiro, tarduan ba... Rock influenzia hori... Eta, bueno, banazte bat egin dugu eta... Banei pertsonalki, dexente gustatzen zait... Baina pentsatzen dut beste polit, doni politekin, ba, hau agian pixkatxo bat... Gogorragoa gelditzen dena, baina, bueno, ea... Ea... Nekatzen bagara, bukatuko dugu eta...
estiloa. Eta, bueno, ez dakit tango aterako den, baina antzeko zerbait bai. Eta, bueno, horben ariketa ere aldatuko dugu, ja, elkarrizketa hasten da. Joaten zara pixa egitera.
Ez baltzua mestu rokero izatea.
kantatu zuten ito lertxundi. Azon kantatzen duzu bai horren urrundi. Horain epaten duzu benito lertxundi. Hoi baldo. Badun lertxunditik, Mikel lagoan ema egiten badaki. Esaten duzun isan badun lertxunditik, Mikel lagoan ema egiten badaki. Lertxunditik, lagoan badaki. Aztu gogortasun hori, eta zenbait lotx, igualitan daiteke birritxen amoroz. Aztu seriotasuna da, aztu hainbat. Peñate quizá todo veré momento atento.
agian hainbeste gustatzen zaizkigula barrumbak eta horrelako aire, ez? Ba bueno, nik uste gure bidean, askatasun bidean tresna garrantzitsua izango dela musika eta musikaren bidez, ba gorputza askatzea eta gorputzarekin ba ongi pasatzea. Bueno, guk gorputza askatzeaz gain gure mingaina eta gure gauzak askatzen bagoaz eta bat batean ba bueno, ateratzen da garen hori. Ea, oraingoan ze ateratzen den. Aurkeztu behar,
ditudan musikariak dira aurkeztu behar ditugun musikariak. Eta astekoan irurtuko iratxoa pianoarekin berso da letra asko zeio egiten duena Jorge. Thank you.
egitea pentsatzen nuen, baina eskatuta askoz politagoa. Gainera benetan izatea. Mil esker Donosti benetan, eta laizten arte. Bueno, Iruña es valid, es sangonú.